Kaixo lagunak, gaur proposatuko dizuegu filme bat, programa bat edo telesail bat euskaraz ikustea. Neguak ezberdinak dira kartzela honetan. 121 ziegak ez du barkatuko. Azkenengo segundoa da eta saskiratzen badute Reynoseko igarabek irabaziko dute eta ordoa! Eta pelikula eta telesaila bukatzean, sinposio bat egin dezakezue. Ez izo jauna, Bai? zuretea horrezako. Bikain. Eskerrik asko, Alferez. Animatu zaitezte.